Ez da berria Euskal Herrian inposatu nahi dizkiguten azpiegitura erraldoien aurkako borroka eta Euskal Herria biziriketik gogor salatu nahi dugu azpiegitura hauen izaera. Azpiegitura erraldoi hauek lurraren suntziketa izugarria eragiten ari dira gurean eta etorkizuneko aurreikuspenak are larriagoak dira. Nekazal eremuak suntzituz, mendigain eta bailarak hormigoi eta burdinez betez, akuiferoak kutsatu eta bar. Eta nola ez, honekin batera lekuan lekuko biztanleen bizimoduan atzera bueltarik ez duten aldaketak eraginez. Suntziketa honetan ezin dira aipatu gabe utzi autobideak, HTA, poligono industrialak, makrogranjak, ziklo kombinatuko zentrala, Repsol Petronorren findegia, eraiki asmo dituzten poligono eoliko eta fotovoltaikoak eta bar. Argi izan behar dugu azpiegitura hauek gutxi batzuen aberastasuna dutela helburu eta ongizate sozialaren galera eta natur ingurumenaren suntziketa eragiten dituzte. Beraz, honi aurre egiteko martxoaren 22an burutuko dugun manifestazioan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Bertan ikusiko dugu elkar.